Penúltima final ya. Categoría absoluta femina, Calle 1, lehenengo kaletik Kaiku, bigarren kaletik Getxo, hirugarren kaletik Arkote, laugarren Lutxana, bosgarren Deusto. Honek lortu dabe, honek izan dira onenak sailkapen estropadan. Lutxana proa. Stop embarcaciones. Bueno, ba, azken aurreko finala ja, nesketan nagusietan, penúltima final ja, kategoria absoluta femina, Calle 1, lehenengo kaletik Kaiku, bigarren kaletik Getxo, hirugarren kaletik Arkote, laugarren Lutxana, bosgarren Deusto. Honek lortu dabe, honek izan dira onenak sailkapen estropadan, atzoko estropadan, beraz, gaur ia zer ikusten dugun, atzokoa ikusita, ba hor favorito batzuk esan geinke, ba Getxo bera, Deusto bera, baina besteak be lehia horretan sartu durako dabe, ikusiko dugu zer gertatzen dan. Vamos a ver qué es lo que ocurre en esta final. Getxo, Deusto, podemos apuntar como más favoritas, pero sin olvidar al resto de tripulaciones, a Lutxana, por ejemplo, a Arkote, y también, por supuesto, a Kaiku. Hortxe ba neskak nagusien maila horretan, bigarren kaletik eta bosgarren kaletik emoten duzu zer aurreratu direla ja ontziak, ikusiko dugu Deusto, bosgarren kaletik, bigarren kaletik Getxo, honek esan geinke, besti errespetu handizegaz, jakina, ba, finaleko favoritak ero direla esan geinke, ia ba zer gertatzen dan. Hortxe doaz lehenengo ziabogarantz, ja dagoeneko patroiak eskatzen, preparaten ja lehenengo maniobra horretarako, bigarren kaletik eta bosgarren kaletik emoten du aurrera hartuta da doiezela Getxo eta Deusto, Deusto emoten du zeo zer aurreratuta, baina Getxo be lehia horretan, dagoeneko okertuten ikusten dugu ere Getxo, Getxo ja ziaboga hartzen, atención Getxo por la calle 2, ya Getxo, ya Deusto también, calle 3, calle 1, no podemos ver por la embarcación. Vamos a ver esos tiempos oficiales. Bai, emoten du Getxok aurre hartu dauela estropadari. Hementxe ba denborak, Getxo lehenengo postuan, Getxok egindako denbora 2:21, Deusto bigarren 2:23, 2:23, para Deusto en segunda posición, tercera posición Arkote, 2:26, 2:27 Kaiku por la calle 1, no podíamos verlo desde aquí por la embarcación que se encuentra ahí justo tapándonos la visión, y por la calle 4 en quinta posición Lutxana, 2:30 el tiempo de las de Erandio. Hementxe dator Getxo bigarren kaletik, Getxo bigarren kaletik aurrea hartuta, ba, ondo emoten du behintzat. Ontzi ikusiko dugu zer gertatzen den maniobra honetan. Bigarren luzean ja neskak, maila nagusian, Getxo, atzo Getxo nagusitu zan, Deusto be leiho horretarako, ba, bosgarren kaletik hortxe dator, emoten du zeo zer aurrea hartuta Getxo datorrela. Vamos a ver, Getxo por la calle 2, parece que viene algo más adelantada, por la calle 5 Deusto, calle 1 Kaiku, atención a la pelea también entre Arkote y entre Lutxana por esa cuarta posición. Hementxe datoz getxostarrak eta bilbotarrak, lehenengo posturako lehian, Getxo Deusto, Getxo zeo zer aurrea hartuta datorrela emoten du, ia ba, erreferentzia honek, hirugarren ziabok erreferentziak zer dinoskun, Getxo emoten du zeo zer aurreratuta datorrela. Erremotan, bikain ikusten dugu bi ontziak. Hortxe datoz, Ziabogarako prest ja. Hemen datoz getxoztarrak, bigarren kaletik, lehenengo postua nabarmen emoten dau, Getxok emongo duela lehenengo postuan. Ja Getxo, hemen, atención, calle 1 ya remontado. Y la calle 5 también, Deusto, Kaiku eta Deustoren arteko lehia, laugarren postuan Arkotze ikusten dugu, bosgarren postuan Lutxana, baina kasu honetan Lutxanak Ziaboga hobea egin eta aurrea hartu deutso esan geike Arkoteri. Vamos a ver en esas posiciones ya destacada Getxo y pelea por la segunda posición entre Deusto y Kaiku. Deusto y Kaiku, segunda posición. Por la calle 1 ha remontado Kaiku, pero se ve destacada ya la tripulación de Getxo. Vamos a ver ya las tripulaciones en el tercer largo. Destacada Getxo por la calle 2. Vamos a ver qué es lo que ocurre en estos dos últimos largos. Hortxe doiez, lehenengo postuan Getxo. Ia ba, denbora ofizial horrek eskuartean. Ontxe ba, Getxo izan da lehenengo postuan, sartu dana. Tiempo para Getxo, primera posición, 4:46. El tiempo realizado por la tripulación getxotarra. Bigarren postuan, segunda posición para Deusto, postuan Kaiku 4:53, eta gero ba, Arkote eta Lutxanaren arteko lehian, Arkote en cuarta posición, 5:04, 5:04, laugarren postuan Arkote, eta Lutxana bosgarren, 5:05, segundo batean beraz, Lutxana eta Arkoteren arteko lehia, 5:05 para Lutxana. Hurbiltzen ja, bigarren maniobra da, hor ikusten dugu ja, getxoztarrak prest maniobra hori egiten, patroia ja prestatzen, ikusten dugu okertzen, hortxe doiaz, getxotarrak maniobra hori egiten, emon dabe maniobra, bigarren posturako lehian Kaiku eta Deusto, Deusto eta Kaiku, bosgarren kaletik emoten dugu Deusto bigarren postuan, bai oso hurbil Kaiku, Kaiku eta Deustoren arteko lehia beraz estua bigarren posturako, argia Getxo aurretik, ia ba zer gertatzen dan azkenengo luze honetan. Eta hortxe ba maniobra egiten, ba pare parean, Arkote eta Lutxana be, Arkote eta Lutxana be, pare parean, ia ba, denbora ofizialak, hementxe esku artean, lau, edo barkatu, 7:22 Getxo, 7:22 Getxo, 7:32 Deusto, 7:32 Deusto, 7:33 Kaiku, segundo batean beraz, Kaiku eta Deusto, 7:33 para Kaiku, como decimos en un segundo, Kaiku y Deusto, y más atrás en otra pelea por la cuarta posición, Arkote eta Lutxana, Arkote 7:48, 7:48 para Arkote, 7:49, 7:49 Lutxana. Como podemos ver, distintas regatas. En primera posición destacada la tripulación de Getxo, otra regata distinta por el segundo puesto entre Deusto y Kaiku, y otra regata distinta por la cuarta posición entre Arkote y Lutxana. Atención porque la clara destacada en la regata es Getxo. Atención, últimos metros. Cruz Roja, por favor, iríos un poco más atrás. Cruz Roja, mesedez, atzerago joan. Campus eusie, baina bada, ez bada, mesedez. Bai, hobeto geldi, bai. Hementxe dator Getxo, hementxe dator Getxo, y atención por la calle 1, que parece que Kaiku ha tomado la delantera. Deusto, atención calle 1 y calle 5. Por el segundo puesto, destacada Getxo, Getxo izango da txapelduna, hementxe dator Getxoztarrak. Lehenengo postuan izango dira azken parada eta nagusi Getxo, nagusi Getxo, hortxe datoz getxotarrak, txapeldunak izango dira, eta ja Getxo, txapeldun Getxo, eta bigarren posturako lehian Deusto eta Kaiku izango dira bigarren, remontada galanta egin dabe Eandiokoak, hementxe datoz Kaiku, ja Kaiku, bigarren postuan, eta hirugarren sartuko da Deusto, beste pelika baten, beste lehia baten, hementxe ba, Arkote eta Lutxana, Lutxana eta Arkote, eta azkenean, ja Lutxana, atentzio Lutxana, eta ja Lutxana, ja Arkote. Nesketan, kategoria nagusian, eurek getxoztarrak izan dira Bizkaiko txapeldun, beraz eurentzako garaipena eta Bizkaiko 2018ko txapela bandera, beraz getxoztarrak irabazi dabe maila nagusian, campeonas de Bizkaia 2018. Aupa Bermio! Itsasoko amako jazartza mesedez. Hala Bermio! Bueno, ya tenemos esa final categoría senior masculina, hortxe da final handia. Eta azkenengo urtitako favorito handia, ba, Zierbana izan dala azpimarratu behar. Eurek zera, eurek izan dira azkenengo urtitako, azkenengo urtitan behintzat, jaun eta jabe, Santurtziko azkenengo estropadatan. Ba, gauzak estu jarri daukoz, Zierbanari, baina gaurkoan ikusiko da, aber zer gertatzen dan. Kaiku be oso indartsu urten da hor, bigarren kaletik. Eta Bermeo eta Deusto be, ba, potentika heldu dira finala handi honetara, beraz ikusiko da zer gertatzen dan, hemen be, ba, favorito bat esatiarren, ba, azkenengo urtetan zer gertatutan kontutan izan da, ba, Zierban esango ginken, ba, favorito nagusi ero, baina bueno, ikusi behar zer gertatzen dan. Vamos a ver qué es lo que ocurre en esta final, teniendo en cuenta las últimas ediciones de este campeonato de Vizcaya, pues, podemos decir que hay un favorito que puede ser Zierbena, vencedor de las últimas ediciones, pero Santurtzi en las últimas regatas, la ha puesto, bueno, pues se ha acercado mucho a esa tripulación de Zierbena. Kaiku también ha salido muy potente en esa calle 2, y qué decir de la tripulación de Bermeo y la tripulación de Deusto. También en estas últimas ediciones, en esas finales han estado estas prácticamente las mismas tripulaciones. Vamos a ver qué es lo que ocurre. Calle 5, calle 1, calle 2, calle 3 y calle 4. Ese puede ser el orden. Vamos a ver el tiempo final. Se abre mucho la tripulación de Deusto. Pero en primera posición, podemos decir que Zierbena destacada. Vamos a ver esos tiempos. Zierbena lehenengo postuan, Zierbena primera posición, 2-0-1 para la tripulación de Zierbena. Segunda posición Kaiku, Kaiku izan da bigarren, 2-0-4 Kaiku egindako denbora. Hirugarren Bermeo, 2-0-5 egindako denbora, Bermeok. Itsasoko ama izan da laugarren, 2-0-6, eta bosgarren izan da Deusto, 2-0-9. Vamos a repetir esos tiempos, 2-0-1 para Zierbena, primera posición Kaiku, pero perdón, sí, Kaiku en segunda posición, 2-0-4, tercera Bermeo, 2-0-5, Itsasoko ama cuarta, 2-0-6, y quinta Deusto, 2-0-9. Hortxe datoz ontziak. Hortxe datoz ontziak eta adi bigarren luzera. Adi bigarren luzera. Eta adi bigarren eta lehenengo kaleari be. Hortxe da, lehenengo postuan Zierban emoten dau, baina adi, atención con las calle 2 y calle 1, porque Kaiku. Y Santurtzi se acercan también a la tripulación de Ziérbaga, también muy cerca la tripulación de Bermeo. Hortxe ba lau ontziak, Zierban emoten du aurretik datorrela, ere bosgarren kaletik, baina lehia estuan, hementxe dator Kaiku, hementxe dator Santurtzi, hementxe dator ere bai Bermeoko ontzia, atzerago emoten du datorrela Deusto. Atención a Cierva en la calle 5. Podemos decir los campeones de las últimas ediciones en primera posición. Hortxe datoz bosgarren kaletik Zierbana. Zierbana sartuko da lehenengo postuan, bosgarren kaletik ziaboga eta bigarren posturako lehia Kaiku hemen. Atención Zierbana. ¡Hala Bermeo! Ya Zierbana, bigarren Kaiku, atención Kaiku, atención Santurtzi, ya Santurtzi be, atención Bermeo, zabaldu egin da apur bat Bermeo, hortxe doiaz bermeotarrak be, eta Deusto, bosgarren, hementxe ba denbora ofizialak, Zierbana lehenengo postuan, 40, Zierbana primera posición, 4-10 para Zierbana, a 4 segundos, lau segundora, Kaiku, 4-14, Kaiku 4-14, Itsasoko Ama tercera, 4-16, 4-16, Itsasoko Amak egindako denbora, Bermeo 4-18, 4-18 para Bermeo, quinta Deusto, 4-22, 4-22 para Deusto en quinta posición. Destacada por lo tanto Zierbana por la calle 5. Parece que no falla la tripulación de Zierbana, campeones de las últimas ediciones de este campeonato de Bizkaia en la categoría senior masculina. Hortxe ba, Gariboak jaun eta jabe gaur be, lehenengo postuan hirugarren luzea bete den, eta bigarren lehiarako, ba, lehenengo bigarren posturako lehia estua, ba, ezkerraldeko ontziena, Santurtzi eta Kaiku, Bermeo be atzean, geratu nahi ezean, hortxe ba, lehia horretan sartu duran, zelan ez Deusto be, hortxe bosgarren postuan emon dabe bilbotarrek ziaboga, baina engantzatzeko ahaleginean, lehia horretan engantzatzeko ahaleginean. Atención que se acerca ya Zierbana a esa tercera y última maniobra. Bigarren, edo hirugarren luzea beteten ja. Bost ontziak, lehenengo postuan nabarmen Zierbana, bosgarren kaletik. Honek emoten du ez dago hutsik egiten. Baina kontuz, hortxe dago hirugarren maniobra. Hortxe dago, ze hurbiltzen ja. Garipoak lehenengo postuan. Se acercan ya las cinco tripulaciones. Hortxe tercera maniobra, tercera y última maniobra para las tripulaciones de esta final. Segundo puesto, como decimos, Kaiku y Santurtzi. Atención, Zierbana ya maniobrando, también hace lo propio. Parece la tripulación de Santurtzi, Kaiku también maniobra, Bermeo también que se acerca a esa segunda posición. Salen ya Deusto también se acerca, ya maniobra Deusto, Zierbana en primera posición, clara primera posición para la tripulación de Zierbana. Vamos a ver esos tiempos. Zierbana lehenengo postuan, 6:28, bigarren postuan Itsasoko Ama, 6:16, hirugarren Kaiku, 6:17, Bermeo, 6:18, eta Deusto, 6:42. Tiempos ya de esa tercera maniobra, 6:28, primera posición para Zierbana, segunda ha remontado Itsasoko Ama, 6:36, tercera Kaiku, 6:37, Bermeo también ha remontado unos segundos, 6:38 para la tripulación de Bermeo, y Deusto en quinta posición, 6:42. Vamos a ver qué es lo que ocurre en este último largo. Parece que viene Zierbana destacada en primera posición. Atención, calles 1 y calles 2. Calle 1 y calle 2 también se acerca mucho también la tripulación de Bermeo a esas posiciones. Hortxe dator Zierbana emoten du lehenengo postuan, pero atención por la calle 1 Santurtzi. Atención Zierbana, calle 5. Y en la segunda posición parece ser que viene Santurtzi. Se acerca también la tripulación de Itsasoko Ama. En esa segunda posición por la calle 1, atención Zierbana en primera posición. Calle 1, calle 2, calle 3. Esas paredes en las posiciones. Atención, Zierbana, Santurtzi calle 1 y Kaiku Bermeo se acercan en una pelea dura. Puma se acerca la tripulación de Bermeo, la tripulación de Kaiku. Atención, Zierbana va a vencer. Zierbana izango da nagusi. Zierbana izango da nagusi, txapelduna izango da beste urte batez Zierbanako ontzia, nabarmen ganera Zunzunegiren mutilak, bera barruan, eure txapeldun, ja Zierbana, kanpoan de Bizkaia, bigarren posturako hementxe Santurtzi, itsasoko ama, atención Santurtzi, ja Santurtzi eta hirugarren Kaiku izango da azkenean, Kaiku eta laugarren Bermeo, ja Bermeo, bosgarren, Deustoko tomatera, ja Deusto, bosgarren postuan. Posiciones claras. Ciervana, pesaje, por favor. Ciervana, batela, pesatera. Ya, gana.